Kaixo, gaur egingo dugun platera fideoa izango da. Hasiko gea azaloreekin. Nola egosten den azalorea. Nik ikusten dut hemen hosto hauek berdea daude eta hori seinale ona da. Gero kolorea hemen kolorea ez du garrantzirik. Azalore hau da pixkat horiska, hori da azaloren mota. Ados, hau da ikusi behar dena. Orduan, digo eguna da lehenengo hori kendu. Hau kenduko dugu. Orduan izango dugu, bazkatuko dugu hainbat sorta. Pentsatzet honekin nahiko izango dugu da. Orduan, sorta hauek, kenduko dugu beltza dagoena, eta ere erditikan moztuko dugu. Ere kenduko dugu pixkat eta erditikan moztuko dugu sondia baita. Hemen dugu ja egosteko. Daukagu ura irekiten, gatza botako dugu, eta botako dugu azalorea eta egosiko dugu 4 minutu, ez gehiago. Kurjite gatu behar da. Horrela ez du gaizki usaingo eta gaina oso osua geratuko da. Probatu behar duzue. Botako dugu, eta hor utziko dugu, hori izan dutena, 4 minutu. Bueno, ja 4 edo 5 minutu pasa dira, eta orduan ateako dugu ja azalorea. Azalorea ez dugu gozten, gozten dugu hemen airean. Txuria denez ez du kolore galduko. Berriz, brokoliarekin ez dugu ala ingo, bakizue, brokolia beti urotzetan sartuko dugu. Gozteko lehen bailen. Sorta batzuk, eskatuko ditugu, honekin nahiko izango dugu. Hemen berriz, zatitan moztuko dugu, handia direlako. Eta brokolia, pare bat minutu utziko dugu hor egosten. Orduan, ikusi kolore berde polita daukan, orduan ja gurutzetan sartuko dugu. Eta gogoratu, behin oztuta, ja, ateako dugu, eskurritu, ondo, eta plater batean jarri. Eta badegu brokolia gozita. Eta hain gozen fideoa prestatzea. Hortarako daukat pasta hau. Hau da fideoa pasta, baina nik normalen erabiltzen ditu fideoak. Bi zenbakikoa. Baina ez dut aurkitu horregatik hau erabiltzen nahi naiz. Eta hau sigortzet labean. Plaka baten zabaltzet pasta, eta olioi gabe, zer gabe, sartzen labean kolorea hartu arte. Egin dezakezu hau kantidade handi baten, eta gero pote baten gorde armairu baten, eta jazta, ja pasta prest. Sigortu gabe egin dezakezu, baina ez da politia geratzen eta gero saporea ere desberdina da. Orduan, nik hau ere bitzen. Tantxa bat olio, eta hor bertan pasta botako dugu. Erregoziko dugu momentutxo bat, eta orain, dingo duguna da, hemen daukagu pistoa, pisto botako dugu.
piztoa badegu. Zeingo dugu orain, tomate, saltsa, horaxe, tomate saltsa bota, eta nik soja saltsa pixkat ere botatzeet. Gero ja, gatz gutxiko botakoet, bakizue soja saltsa, gatzia da. Bueno, hau da basea. Falta zaiguna da, busti. Normalean pastak hartzen du 3 aldiz pastaren volumena. Orduan, nik xerra ojo baino. Hola, orduan, botako dugu gura. Gutxi gora bera. Eta irekiken utziko dugu. Hau egin dezakegu bai suan edo labean. Nik normalen sutan egiten dut, baina gero labera sartzen. Eta hori da egingo duguna. Noski lehengo probatuko dugu, erna dago gatzez. Ni ustez pixka falta zaio. Orduan, ikatz pixkat botako diogu. Horaxe. Hau hasiko da ja egosten, eta bitartean labea piztuko dugu, gure fideoa labean bukatzeko. Bueno, ja dugu ja pasta kasi egina, eta orduan egingo duguna da, sartuko dugu. Brokolia eta azalorea. Eta falta zaiguna da, daukagu alioli veganoa. Orduan, aliolia bat lekutan jarriko dugu. Eta honekin zeingo dugu, orain labera, hau labean sartuko dugu. 5 minutu edo 200 gradutara. Eta hemen dezue ja fideoa prest.